Euskal Herriak erabaki, Basque Decide. Eskematean, gure herria zazpi lurralde osatutako herri badala, eta herri horrek bere etorkizun politikoa libre eta demokratikoki erabaki nahi duela. Hori da gure aldarria, eta egun hauetan zehar, kale, bide, basterretan, hor agertuko dana. Bueno, Miriam Campos, Bilboko gurezkugo kidea, zelan bizi izan duzu gaurko ekimena, zelan antolatu duzu hau guztia? Bueno, pues antolatu dugu denborarekin eta auzolanean. Hasi ginen pues maiatzean, hor pues lehenengo 15aldian edo holan hasi ginen bilera irekiak antolatzen Bilbo mailan, hainbat jende hurbildu zen eta ia berehala hasi ginen lantalde batzuk antolatzen. Bueno, hemen gaude Julen Nafarraterekin, Zinegoa Festivaleko komunikazio arduraduna. Gaur turrarekin hemen Euskal Herriak erabaki lelopean, ez? Bueno, egon gara banatzen ikurrinak eta bar. Orduan, zuk zelan ikusten duzu lelo hori eta zelan sentitzen zara lelo horrekiko? Ba, nik uste justo bat egiten nobela guztiz aurten zinegoakek aldarrikatzen duenarekin, ez? Azkenean eskubidea izan behar dugula ba, gure burua zer garen, nor garen erabakitzeko eta aldarrikatzeko eta inork ezin duela esan inork ezin duela erabaki nortzuk garen, ez? Eta nik uste hori aplikatu dezakegula apur bat identitate nazionalari eta genero identitateari bebai, ez? Norberak badaki zer den, norberak badaki zelan sentitzen den eta hori norberak eduki behar dago eskubidea hori aldarrikatzeko eta erabakitzeko. Nork baino bakoitzak bere burua, ez? Esateko zer den, zelan sentitzen den eta hori lau haizetara zabaltzeko. Sí, pues a nosotros también nos pasa lo mismo, pues, con el pueblo Rif, Amazir, en Alucimas, que no ha pasado lo mismo que aún. Sí. Uste dut, turreko jendea jakiteko Euskal Herrian gaudela, ez gaudela Frantzian, beraien usten duten bezala, ze. Hemen gaudela Euskal Herrian. Bai, ni gauza berbea uste dut. Euskal Herrian gaude eta Espainian eta Frantzia eta hori argi uzten dugu. Gaur, etapa osoan zehar ikusi dugu Euskal Herriaren aldarria zein den. Herri honek argi dauka bere etorkizun politikoa erabaki nahi duela.